Ongietorri guztiok. Zein arrazoiren gatik eman diogun izena, ezta? Iñaki Ugarteburu duzue, hor argazki montaje honetan ikusi duzuena. Iñaki Ugarteburu orain dela atzo egingo ditu 5 urte egin zela, eta gure artean oso pertsona maitatua eta signifikatua izan zen, ez? Gaur biziko banitz, 59 urte izango dituzke, bera Bergaran jaioa zen, medikuntza ikasketak egin eta 2 urte zibil izan mediku Osakidetzan, eta gero Euskal Filologiako ikasketak egitea erabaki zuen lan hori utzita. Gure artean ibili zen 12 urtez, Deustuko Unibertsitatean, tartean irakasle, gure departamentoko zuzendari, eta bertan fakultateko filosofia eta hezkuntza zientzien fakultatean irakasle izan zen. Mediku ikasketak zituenez, gai horretan oso ezagutza sakonak eta aportazio aberasgarriak egin zitzakeen eta hor utzi zituen. Gerora, Euskal Herriko Unibertsitatera joan zen, bera zen bezala, kasik agur esan gabe, eta agur esan gabe hil egin zen, ere, kasik. Eta, bertan lan garrantzitsua egin zuen
batez ere medikuntza eta odontologia fakultatean euskara teknikoa emanez eta bertako euskarazko departamentuetan, euskara institutuan eta euskara zerbitzuan egindako lanari esker, euskara esparru horretan, esparru tekniko, zientifikoan, aurrerakada eta sakontze handia izan duela, eta hori nabarmendu nahi genuke, ezta? Lan handia egin duela, eta zergatik? Pertsona honek jakin-min intelektual ikaragarria zeukan, hizkuntza gaitasun handia, eta jakintza ere, desentekoa, ezta? Komunikatzeko gaitasun handia zeukan, eta horri esker edo bintzat ikus dezakegu, lan honetan egin duen ekarpena ez da izan, igual, jendeari begira oso ezaguna, baina bai oinarrian, ez? Eta gero, pertsona moduan edo nabarmendu nahi genuke, hori, bere aparatasuna, bere eukore fina, beti, hor, argazkietan erakusten duen hiribarre hori bazeukala, bai? Eta, zelan lotzen dugu hau zuek egindako lanarekin, bere eguneroko lana, bere bizi izan zan urteetan emandako fruituak izan dira, guk zuek lagin honetan erakutsi duzuen lanaren antzeko zerbait, ez? Erakutsi, eguneroko lanean euskara honek eta gizarte honek aurrera egiten dugun aportazioa, guztiok egiten dugun aportazioa baita zuek ere. Eta, honekin egin nahi izan diogu, eta egin diozue gure Iñakiri omenaldia. Egun oso luzea izan zen, baina erabat ahaztezina. Gaur egun, medikuntza arloan aukera asko daude. Medikuntza ofiziala eta medikuntza alternatiboa. Batzuek, medikuntza ofiziala eduki arren alternatiboak probatzen dituzte, eta mota desberdinak daude, osteopatia, homeopatia, akupuntura, besteak beste. Egun oso luzea izan zen, baina erabat ahaztezina. Kontuan izan behar dugu, medikuntza alternatiboetan aritzen direna, ez direla benetako medikuak. Hori dela eta ez dute tresna mekanikorik erabiltzen. Akupuntura adibidez, antzinatik erabiltzen da eta jende asko aukeratzen du disiplina hau gaur egun. Hori praktikatzen dutenek egiten dutena da, orratz batzuen bidez, gorputzaren puntu batzuetan ziztatu. Egun batzuk beranduago atera behar dira orratza, eta horren ondorioz, mina desagertuko omen da. Egun oso luzea izan zen, baina erabat ahaztezina. Inoiz ez du ahaztuko. Osteopatiari dagokionez, eskuak bakarrik erabiltzen dituzte. Besterik ez, presioaren edo masajeen bidez egiten dute eta giarre eta gintzaduretara zuzenduta dago. Akupuntura eta osteopatia aparte, homeopatia ere erabil daiteke mina kentzeko edo arintzeko. Disiplina hori batez ere prebentzio modura egiten dute
eta substantziak erabiltzen dituzte. Nik uste dut, batzuetan medikuntza alternatiboa ona dela, baina gehienok ofiziala aukeratzen dugu. Agian, ez ditugu besteak ondo ezagutzen. Nik ezagutzen dut kasu bat, homeopatia erabili zuena, eta azkenean betiko medikuarenera joan behar izan zuena. Nire hilobetako bati gertatu zitzaion. Inoiz ez dut ahaztuko. Gaur egun, gero eta kexatiagoa gara. Umeak pilulaz betetzen ditugu. Har ditzaketen gaixotasunen beldur. Baina sarritan ematen edo hartzen ditugun sendagai horiek ez dira guk nahiko genukeen bezain eraginkorrak. Beraz, zein da konponbiderik ohikoena? Bigarren espezialista batengana jotzea. Behar bada, gure mina sendatuko duen norbaiten bila. Orduan, zein medikuntza mota da proposena? Inoiz ez dut ahaztuko, hegazkinera igo nintzen lehen aldia. Amsterdamera nindoan nire familiarekin oporretan. Bidaia laburra izan behar zuen, baina egun bat kostatu zitzaigun heltzea. Medikuntza ofizialean guztizko konfiantza eduki beharko genuke. Urteak daramatza disiplina horrek gaixoak sendatzen, zauria garbitzen, hezurrak konpontzen. Mediku ofizialek metodo empirikoa erabiltzen dute hain zuzen ere. Dena ikertu, frogatu eta aztertu egiten dute, erabateko ziurtasuna izan arte. Hala ere, jendea ez da beti euren medikuen konsultetatik pozik ateratzen. Kezka edo zalantza argitu gabeak izaten omen dituzte. Besteak beste, batzuetan, daukagun gaitza aurkitzen denbora gehiegi ematen dute, edo zuzenean ez ikustearena egiten dute. Zenbat aldiz ez ote dugun entzun, ibuprofeno bat hartu 8 orduan behin eta gitxo. Lehenengo, Bruselara gindoa zen. Gure geldialdi bakarra zen, hala ere, ezin ginen lurreratu berehala, aireko trafikoagatik. Kontrolatzaileen greba zegoen, eta gure txanda itxarunean izan genuen airean. Baina erregairik gabe geratu ginen, eta Alemaniara eraman gintuzten deposituak betetzera. Beraz, jendea erantzun bila ari den bitartean, medikuntza alternatiboan ari diren pertsonak, konponbide bizkorra eta eraginkorra eskaintzen die. Akupuntura kasu edozein gaitz sendatzeko gai dela diote, baina non dago gako orduan? Ez dagoela zientifikoki frogatuta. Osteopatek edo akupunturan aritzen direnek ere, nahi dutena esan aldizute, baina ezin dute ezer ziurtatu. Gainera, lanbide horietan aritzeko, ikastaro bat eginda nahikoa izaten da batzuetan, eta horrek gure osasunari ondorio okerrak ekarri aldizkio. Nire lagun batek adibidez, bizkarra konpontzeko asmoz zuen osteopata batengana, eta konpondu beharrean, berari esker beste 3 hilabete eman behar izan zituen ohea. Bruselara heldu ginenean, konexioa gatu genuenez, beste gadi batean ipini dituzten, baina ekaitz ikaragarria zegoen, eta bertan bera utzi zituzten hegaldi guztiak. Konpainiak erabaki zuen autobusa ikintzea. Oso pozik ginen, bidaia bukatuko zela ematen zuelako, baina zein oker geunden.
Amaitzeko, konfiantza pixka bat eskatu nahi nuke. Badakit, zenbait egoera jasan ezin bihurtu direla denbora luzatu bada. Baina medikuntza ofizialeko metodoak frogatuta daude, eta eurengan fedea eduki behar dugu. Hogei itxarotea beraz, bestela, nire lagunari gertatu zitzaion bezala, arazoa txarragotu ahal da, eta hori ez da inoren gogokoa izango ezta. Hiru ordu itxaron behar izan genuen maletak agertu arte. Gauerdian, Amsterdamera heldu ginenean, bidaiari batzuk erabaki zuten autobusa baitzea. Konexioa galduta zeukaten, aeroportua itxita zegoen, eta ez egiten horreioa. Ez zuten nahi, inor mugitzerik, haiek soluzioa eduki arte. Azkenean, ihes egin ahal izan genuen eta gure hotelera heldu. Egun oso luzea izan zen, baina erabat ahazte zinen. Nire arrebaren umeak sarritan anginak izaten zituen, eta beti larrialdietara eraman behar izaten zuten. Arrebak erabaki zuen homeopata batengana eramatea umea. Honek esan zion sukarra zeukan bakoitzean dutxara sartu behar zuela ur hotzetan. Horrela egin zuten, baina azkenean nire ilobari sukarra gero eta gehiago igotzen zitzaien ezkero. Erabaki zuten berriro ospitalera eramatea. Nire ustez, hobe da, txarra eta ezaguna, ona eta ez ezaguna baino. Egun oso luzea izan zen, baina erabat ahazte zinen. Inoiz ez dut ahaztu. Inoiz ez dut ahaztu. Zaiak emateko ordu batu da, eta B1 mailan, Iñaki Ugartebururen omenezko 2014ko idazlan lehiaketan irabaslea, Idoia Oralde. Iñaki Ugartebururen omenezko 2014ko idazlan lehiaketan irabaslea da Mari Jose Vicario. Bere irakasle Jose Mari jasoko dugu. Langileko eta bada bera eta goizeko leheneko orduko klasekoa baina lanean dugu horrein eta ez diote baimenik eman etortzeko, baina nik entregatuko zuen guztion partez azten denera. Eta azkenik, C1 mailan, Iñaki Ugartebururen omenezko 2014ko idazlan lehiaketan lehiaketan suertatu dena Xabi Carvalero. Eta irakaslea
Floren irakasleak jasoko du bere hau ez dago gidoi, eta bitormen txiki bat egin dago. Ni ez naiz irakasle titularra, ni ordezko irakaslea naz, eta titularra Jose Mari. Baina, hala eta guztiz ere, eskerrik asko, idazlana idatzi duenari, benetan saria berak merezi duelako, naiz eta bertan egonez. Eta susmatuko zenutenez, idazlanak benetan politak eta txukunak. Horein zuen lana da, bereiztea, zein den B batekoa, zein denikoa, eta zein B batekoa, blogean ipiniko ditugu igual, eta zuek egin politak dira. Gustatu zaizu ez da, eskerrik asko,